Behatze bildu moduan, Isabel Sánchez Robles gizartekintza diputatu Andrearen gaitzespen mozio bat. Eta hemen, hain zuzen, azalduko dutzuegu zergatik edo guztiaren arrazoia, ezta. Joan den astean, Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte zerbitzetako korapilo mediatiko handiena, egoitzetako grebarena, hain zuzen, askatu egin zen. EH Bildutik lehenengoz, Bizkaiko egoitzetako langileak zoriondu nahi ditugu, eraman duten borroka eredugarriagatik. Borroka egiteak merezi duela frogatu dute. Eta bigarrenez, egoitzetako langileen grebak langatazka baino askoz gehiago izan dela argi utzi du. Kolokan jarri baitu Bizkaiko Foru Aldundiaren gizartekintza sailak bultzatzen duen egoitza zerbitzua eta zaintza sistema erabat feminizatua eta prekarizatua. EH Bildutik, legegintzaldiaren hasieratik ikusi dugu sailaren norabide eza. Eta oposizioari dagokien bezala, dozenaka proposamen eraikitzaile aurkeztu duguz sailaren egoerari buelta emoteko. Alperrikako lana izan da, bat bez ez digulako onartu PNV-PSren gobernuak. Eta horregatik, ikasturte horien hasieran, gaur aurkezten dizuegun ekimena prest izan dugu. Baina ez dugu grebaren balizko konponketarekin nahaztu nahi izan. Eta orain greba amaituta aurkezten dugu. Hain zuzen, greba amaitu arren, Bizkaiko Foru Aldundiak greba aurrean izan duen arduragabekeria salatu behar dugulako. Baina egoitzetako gatazka ez da ekimena aurkeztera eroan gaituen arrazoi bakarra, beste batzuk ere badagoz. Eta horregatik erantzunkizun politikoa eskatzen diogu gizartekintza diputatuari, hain zuzen, hurrengo arrazoiengatik. Lehenengoa, egoitzetako langileen greban izandako arduragabekeriagatik. Izatez, azken momentuan interbenitu du. Oheak kontzertatzeko prozesu berria presio moduan erabiliz. Eta gure galdera da, orain Aldundiak egin duena, zergatik ez zuen egin orain dela urtebete, adibidez. Bigarrenez, Bizkaiak duen egoitza sareak ez du bermatzen kalitatezko egoitza zerbitzua ematea behar duen bizkaitar orori. Bizkaiko Foru Aldundiak dio egoitza sare zabala eta orekatua dugula Bizkaian, baina datuek kontrakoa adierazten dute. Kontua ez da bakarrik plaza publikoak ez direla bultzatzen, baizik eta egun Bizkaian indarrean dagoen sistema publiko-pribatuak berak ez duela finkaturiko helburua betetzen. Hirugarren arrazoia da, gizartekintzako diputatu Andreari erantzukizun politikoa eskatzeko, Bizkaiko Foru Aldundiak dio, menpekotasun egoeran dauden bizkaitarrek nahi duten egoitza aukeratu dezaketela. Berriro, errealitatea bestelakoa da. Bizkaitar guztiek ezin dute egoitza aukeratu. Bakarrik aukera dezakete egoitza pribatua ordaintzeko diru nahiko dutenek. Aldundiak honen inguruan egin zuen iragarpena, aukeratzerena, iruzur larria dela, EH Bilduren ustez. Laugarrena, Bizkaiak duen egoitza zerbitzuak enpresa pribatuei mesedea egiten die, zerbitzuaren kalitatearen eta plego publikoaren sorreraren kaltetan. Bizkaiko Foru Aldundiak defendatzen du egoitza zerbitzua publiko eta pribatuaren arteko kolaborazioan oinarrituta dagoela. Baina errealitatean, Bizkaian dugun egoitza zerbitzua enpresa pribatuen eskuetan dago. 5.110 egoitza plazetatik, 340 dira gufe edo ifasekoak, eta 547 udal egoitzetakoak. Beste guztiak, milaka enpresa pribatuek kudeatzen dituzte. Eta azkenik, laguntzak bai, kontrola ere bai, kanpaina estigmatizatzailea bultzatzeagatik. Nik uste dut honen inguruan ez dago handirik esan behar, eta asko egin dugu berroa. Baina, Aldundiak erkidego gizarte zerbitzuen legeak agintzen duen moduan, gizarte zerbitzuak eta prestazioak eskuratzeko eskubidea bermatu behar du. Hori da bere eginkizuna, ez olako kanpainak bultzatzea. Eta guztia lortzeko, bestelako gizarte politika behar dira. Norabide aldaketa ezinbestekoa da Bizkaiko Foru Aldundiko gizartekintza sailean, eta horregatik EH Bildun aurkezten dugu gaitzespen mozio hau.